dira antortxak. Será un año de salud y de buena suerte. Mira, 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 corre el nudire reggae, baina el nudire, urruti, hola, ay, qué alegría de pueblo, Soconcia. Todo el mundo, zuek ere bai, a ver, hola bai, zenba gauzak eskatu duzu.
olaxe. Ai, zenbat aurra. Ai, mira. Merezi duzerena. Gora Don Esteve, gora Malerreka. Hola. Ahí os quiero ver. Gabon, alitu dire Melchor, Gaspar eta Baltasar. Salo eder bat! Ongi etorriak Don Estevera eta Malerrekako baietara. Gaspar eta Baltasar. Bienvenidos a este pueblo. Y aquí os están esperando un montón de niños y niñas para daros las cartas y abrazaros y recibir. Bueno, ahora vamos a hacer la ofrenda al niño Jesús y empezarán enseguida a repartir caramelos, ¿vale? Os ponéis ahí en la cola y además de los caramelos os van a dar un número para un sorteo que lo haremos desde aquí. ¿Veis? Paciencia, pisco, bañizar la belleza, ¿eh? Bye. A ver, ¿estáis preparados y preparadas? Mira, ya se sientan ahí para recibiros en esta noche mágica. Y
Y como os he dicho, esta noche donde tenéis que sonreír y abrazaros mucho. Es la mejor noche de todo el año. Bian ateak ireki zituenez geroztik Zergalanen enpresei eta autonomoei aholkularitza zerbitzu ematen ari gara. Beharren arabera Zergalan handituz joan da eta Elizondo eta Donezteben dauzkagu bulegoak. Dagoeneko zonaldeko 200 autonomo eta enpresen kudeak eta lanak eramaten ditugu. 6 profesional ari dira lanean, bakoitza sail ezberdinetan adituak. Enpresa zein autonomoentzako beharrezko lan kudeaketa guztia eskaintzen dugu. Lana, kontabilitatea, fiskalitatea, merkataritza baita zerbitzu juridikoa. Hurbil zaite eta eskatu aurrekontu bat inongo konpromezurik gabe. Zergalan aholkularitza. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baser inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, osasun bermea osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Negu honetan zure etxean goxo-goxo egoteko aukera zabalak aurkituko dituzu Menditxurin. Pelet berogailuak, egurrezko sukaldeak, bioetanol berogailuak, lurreko suak labearekin, egurrezko berogailuak. Donezteben gaude Menditxuri Leitza errepidean. Beran Alkaiaga Industri Poligonoan Ametsa Altzariak. Gure erakusketa zabalan haur eta gaztetxoendako logela, alaiak eta arras funtzionalak. Espazio bakoitzari egokitutako diseinu modernoak eta praktikoak neurrira eginak. Zure etxean espezialistak Ametsa Altzariak. Dantxarinean Landibar Benta eta Benta Peio. Merkatal zentro erosoa guztiz hornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar Benta, Benta Peio. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan.
sorgin erdi lami, beldurrik ez basoari. Lanean kantu kantari, ipur masaila dantzari. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratulo. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratulo. Goizero jeki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Loinak alderantziz jantzi, bera da marido mindi. Goizero jeki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Loinak alderantziz jantzi, bera da marido mindi. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratulo. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratulo. Goizero jeki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Loinak alderantziz jantzi, bera da marido mindi. Goizero jeki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Loinak alderantziz jantzi, bera da marido mindi. Erdi sorgin, erdi lami, marido mindi. Sustraiaztitik lainoz gaindi, bihotza bera bezain handi. Goizero jeki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Loinak alderantziz jantzi, gugara marido mindi. Goizero jeki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi.
Bueno, ¿qué? ¿Cómo va la noche? ¿Preparados para la sorpresa? ¿Seguro?
sorgin erdi lami, beldurrik ez basoari. Lanean kantu kantari, ipur masaila dantzari. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratu lo. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratu lo. Goizero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Goinak alderantzi ziantzi, bera da marido mimi. Goizero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Goinak alderantzi ziantzi, bera da marido mimi. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratu lo. Han botoko mari, besotik helduta dantzandoa. Aitzulo, zaitzulo, ez geratu lo. Goizero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Goinak alderantzi ziantzi, bera da marido mimi. Goizero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Goinak alderantzi ziantzi, bera da marido mimi. Erdi sorgin, erdi lami, marido mingi. Sustraiazpitik, lainoz gaindi, bihotza bera, bezain handi. Goizero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Goinak alderantzi ziantzi, gu gara marido mingi. Goizero deki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi. Bian ateak ireki zituenez geroztik Zergalanen enpresei eta autonomoei aholkularitza zerbitzu ematen ari gara.
Beharren arabera Zergalan handituz joan da eta Elizondo eta Donesteben dauzkagu bulegoak. Dagoeneko zonaldeko 200 autonomo eta enpresen kudeaketa lanak eramaten ditugu. 6 profesional ari dira lanean, bakoitza sail ezberdinetan adituak. Enpresa zein autonomoentzako beharrezko lan kudeaketa guztia eskaintzen dugu. Lana, kontabilitatea, fiskalitatea, merkataritza baita zerbitzu juridikoa. Hurbil zaite eta eskatu aurrekontu bat inongo konpromezurik gabe. Zergalan aholkularitza. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserri inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, osasun bermea osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Negu honetan zure etxean goxo-goxo egoteko aukera zabalak aurkituko dituzu Menditxurin. Pelet berogailuak, egurrezko sukaldeak, bioetanol berogailuak, lurreko suak labearekin, egurrezko berogailuak. Donesteben gaude Menditxuri Leitza errepidean. Beran Alkaiaga Industri Poligonoan ametsa altzariak. Gure erakusketa zabalan haur eta gaztetxoendako logela, alaiak eta arras funtzionalak. Espazio bakoitzari egokitutako diseinu modernoak eta praktikoak neurrira eginak. Zure etxean espezialistak ametsa altzariak. Dantxarinean Landibar Benta eta Benta Peio. Merkatal zentro erosoa guztiz hornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar Benta, Benta Peio. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak. Zirriken aldaketetan eskaintza. Bigarren eskuko autoen salmentan aukera zabala. Indauto tailerra, ordoki poligonoan. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak, trufak urrakin egina, txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak. Eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web orria.